Andramari eta Eleizen Parantzako proiektua oso proiektu garrantzitsua da Plentzia herrirako. 300.000 euro gehi pesako proiektua da, hau da 430.000 euroko aurrekontua dauka, oso proiektu potentea, eta batez ere hemen egingo duguna da zerbitzu guztiak konpontzea, hau da saneamendu sarea, telefonia zerbitzua lurperatzea eta beste zerbitzu batzuk. Konturatu ginen zerbitzu hauek oso egoera kaskarrean daudela eta horrek bultzatu gintuen proiektu hau egitera. Oso proiektu ausarta da, alde batetik alde historikoan gaudelako eta bestetik Andramari bidea oso bide edo errepide garrantzitsua delako Plentzian. Esan dezakegu proiektuaren bihotzea edo ermitaren inguruan garatuko dela, horre oso aktuazio garrantzitsua garatuko da, batez ere ermitaren inguruan plazatxo bat egingo dalako eta gure ustez hori zaintzea oso importantea da. Gero oso importantea iruditzen zaigu bere aksesibilitatea, horretarako auzokide ezberdinekin honetan bai pairatzen dutelako, bai adituak direlako, harremanetan jarri gara eta uste dugu borobilduko dugula.